Gaixo eta ongietorriak beste aste batez urretalur saionetara gaurkoan gure saioa Leitzan grabatuko dugu eta horretarako lehenbiziko geldialdia Gorriz gasnategian izanen da. Bertan Jose Javierrek azalduko digu nola den beraien eguneroko lana eta gasnategia nola dijoan eta gasnategitik eta ardi latxetatik sasia ardietara salto egingo dugu. Eta bertan ba Jose Mari Lasarterekin ba berak azalduko digu sasi ardiak momentuan nola daude Nafarroan, Leitzan konkretuki ere, bueno, pixka bat beraien elkarteak zer lan egiten duen eta gero ere ba Aragizko Behiekin lan egiten duenez, Aragizko Behien sektorea azalduko digu, baita ere Esneko Behiak Leitzan nola dauden eta azkenik saioari amaiera emateko Jose Txogoldarazena teknikari eta baserritarrekin solastuko gara, badakizue, irailaren lauean, Lekunberrin, zaldikien feri garrantzitsu bat ospatuko da, bereziki burgete arrazaren lehiaketa eta goiz osoan zehar erakusketa desberdinak izanen dire, eta hortan, beraka azalduko dugu, egun hortako ze gitaragua prestatu duten, eta feri hori aurrera emateko zer lana egin duten. Esan bezala, Leitzan gaude eta gurekin Jose Javier Sestorain dugu, bera Gorriz baserrikoa eta baserriaren izenaz gain, baita ere Gorriz gasnategia bertan kokatzen da. Eta bueno, Jose Javier, bazu betiko hartzaia eta buru belarri gasna egiten eta hori da, ez, ogibidea? Bai, hoxe da, bai, nire ogibidea. Hau, bueno, beti danik urte bat meretzi urtekin hola konstruzioan egin banun, baina ja seitu, bueno, zuzenen baserrie. Ba, ikasketak ere ala nekazaritzen ginen zen eta hortara murgildu ginen. Orduan ja urte kuadrilla bat, ez? Gorriz gasnategian lanean. Bai, ja, claro, hoita bat urteekin hasi, 48 urte. Orduan 27 urte, ba bueno, ja martxan hasi ginela historia honekin. Bai. Gorriz gasnategia nola aldatu da pixka bat, ezagut? Suposatzen dut hasieratik ona asko aldatu dela dena, ez? Ah, bai, dezente aldatu da zeren eta gu gasira baten, claro, hau baserria zen gara hartan tipikoa zena. Behiek, ardik, txerrik, oioak, denetik pixkoa baginun. Ez, eta denboakin, claro, behiekin arazoak eta izaten hasi ginen, ez, esnearekin eta da, gero eta zea gehiago, eskakizun gehiago eta zailego aurre egiteko. Horre eskatzen zion, inbertsio handi xamarra egitea. Baina bestalde ikuste ginen, ardikin bai, asurik neko horre saltzen ginen zela, eta gero gazta ekin ginen. Ez, asko ez, pixkoa bai, baina saltzen zela errex. Ez, eta bueno, eroso ikuste ginen honeako ardikin dedikatzea. Ez, eta horrela hasi ginen, ba, bueno, poliki, lehenbizi artegi egin, gazta kopurueko handitu, esnea saltzen ginen hasiera baten. Baina gero ja poliki, bueno, pausuz pauso, ba, gaztategie montatu eta bueno, gaur arte. Ez, artegie, gaztategie, da, gero hort arten bai inginu zela, ba, bueno, bai behiek, txerrik eta hoi denak kendu. Ez, bueno, igual seguruna ere, denboakin begiratute, ez, apustu alde bakarrea inginun, ez, gaur egun igual beste modu bat ere plantatuko nuke, baina bueno, ez, ongi atea zaigu eta da, aurre. Guain da momentua, baina estabilizatua zaudetela, ez? Pixko tamaina hartu duzu ez egite hartalde kopuru aldetikan, gasna gazta kopuru aldetikan. Ba, gure oinarri da, bueno, beti hemen ingurun terreno kopuru dauku, ez? Hogeitare inguru, da horrekin moldatzen ga hartaldea, ez? Irureun buru. Eukitzetu. Eta gero gaztako puru itxeko garaien hori salmentan arabera. Ez neurtu txio, urte bat egin zaleke geixo, beste batzutan gutxio. Ez, baina ez, gure helburue ez da produzio ondi bet izatea, baizik eta bueno, kopuru baten, eta horrei prezio bat duine jartzea. Gorriz gaztak, noiz hasten zarete zuek Leitzan denboraldia, ardilekin denboraldia?
Itxeo bi saletan, abendureko umatzei kuadrilloa, baina txiki, irurogei buru, izatetxu abendureko, baina ja, fuertea izaten da, otzaile, udaberriko zera, kanpoa aprobetsatzeko. Ordu, martxotik, normalen otzaile, erditik, martxoa, eta San Juanak, San Ferminek bitarte, inguru hortan. Ordu bitarte hortan, 3.500 kilo bueltan itxetxu, eta bale. Hortxe usteu. San Ferminak bukatzekin ia, orduan txe bukatu da. Bai, bai, lentxo hori bai, Bai, igual urtabe baten izaleike, pixkoal lentxo baita San Juanetako ere bukatzea. Ez lehen esan dizuten bezala, ba, bueno, salmentak beti urte guztietan ez die berdinek izaten, ez, eta batzutan ikusten baldin mahu, flujo xoko dira, ba, eutxi. Gutxi xokin ere bizitzea badau eta ba. Gazta aldetikan, ezakit, estabilizatu zarete, ezaugarri aldetikan, homogeneoak egiten dituzu gaztak? Orokorrean bai, nahiko berdintxu. Esan behar dara guk itxeula gazta asuri gatzaiekin, ez gatzaie naturalakin. Ez guru amika kilotan asurie gendu eta hortik gatatzen den gatzaiekin itxeu. Berezitasune zeunare horrek ematxeio. Ez pixkoa, bizi xoa, forte xoa atatzen da gazta eta gu dakun klientelari hori da eskatzen diguna, zetik prueba egin izan dugu beste modu batera ere, gatzaile likidoakin, gazta suabegoa itxialdea, baina gure merkatu ez da hori. Ez, hemen lehitzen guri binipin beti dean ikartu izan duguna, gazta mota konkretu hau da eta hoxe itxeu. Ez, gaina prueba egin ginen eta ez zuen resultatu eta modu honetan binipin daku herrin, karo, gu saltzeu gazta eguneko laro eta marra hemen herrin bertan saltzeu eta ja, klientela fijoa dagoena, gusto konkretu daukena eta horretxea mugatzen ga. Bueno, gazta hogasena hon bat iteko derrigorrezkoa esne hone izatea ez? Eta esne hone izateko nun dago gakoa? Nun dagoa gakoa, hemen goiko belatxo hortan. Lehenbizi larre hona izatea. Larre hona, gero, klaro, beti baita ere jesteko kontun eta tentu zibiltzea. Garbitasune, eta gero itxeko garaien gaur egun moduk gaurokorren berdintxu die toki guztietan. Aldatzen da, toki batea, toki batetik bestea zozer aldatzen da. Esne... Bai, esnen kalitatea edo esne guztik ere ez die berdinek izaten. Baina gaur egun oitena daude, gauze oitena, nahiko estudiatute daude eta tokiko egokitzen da, ez, baremo batzuk eta orokorrean berdintxu izaten da. Oain, janarie bai badola bere garrantzik. Bai, bai, ez da berdin alorrondoa izan edo amitze edo larre latza edo, ez, eta hor binipin aldaketa izaten da. Zuen kasuen ikusten diren belaga ederrok, bueno, leku honak emate dute ez? Bai, egia esan da hemen inguru hau binipin osona da larretako. Bai, gazta itxeko beti ez egoa edo atatzen da askozaz ere. Bazkaldetik egin suertatzen zaizu ez zer erosi behar izatea edo? Bai, hori udara nola joten den horren arabera. Batzuetan hemen problema handiena hemen, konkretuki. Izaten da aurten bezala giroakin. Igual ez dela beharra belarra kantidadea bai, baina ontzea ere kostatzen da, eta aurten kostatzen dut zaigu gehiegi. Azkenean berdin juko dugu, baina batzutan tokatzen da zau zer erostea, gutxi. Ezkero, idorra beste baserritar batzori edo? Alfafa erosten dut, bai, alfafa erosten dut, baina normale 2.000-6.000 kilo bitarte hortan. Hortik aurrea dena hemendik. Salmenta, ipatu duzu salmenta aldetikan, Gorriz gaztak, Lehitzako gazta, eta salmenta gehiena Lehitza bertan. Bai, lehen osan ditu, salmentaia dena itzen du hemen, herrin, Lehitzen. Bertan, da gero dugu denda bat Donostin, beste bat Asteasun, eta hemen Lekun berrin. Ez denda bat, ez Donostin bi dendatan. Ez da gero hemen Lehitzen, eta gero Lekun berrin. Baina gehien bat hemen da, salmenta. Hobe, ez horrela errezten du pixko bat gero beraman behar da gazta eta beti ere denbora da eta gaztua, ez? Bai, hori da. Kustioa da, seguroena ere baldin maginu, gaztako puru gehiago, inen maginu, ja joan marko ginu, kanpora saltzea.
zabaldu imarko litzeke merkatua. Bueno, oaingo zorrela moldatzen ga, ez? Eta, bueno, apustu fuertegoa ikea grabakitzen baldin bada, bueno, saiak erainen da kanpora. Lehiak eta aldetik handola, parte hartzen duzu eta arteka gazta lehiak eta batzutan, o? Normalen parte hartzen dugu hemen Nafarroko txapelketan. Ez, uarte harrakilien egiten den hortan, ez, eta gero sailkatzen baldin baga Euskal Herriko zera, txapelketan. Arte hartzea. Zuhorterik izan duzuen oso baito? Ola, lehenbizikoatan eta ez, baina uste dut jaten denatan, behin ezik, amar lehenbizikoatan hor. Ba, bosta eta zortzi garri mitjarten hor ibili izan du ba. Ez da gutxi ez, kompetentzia handia da eta... Ez da, gero, ba, bueno, gaur egun olako kata baterako, ba, baldintza batzu die nahiko exigente die. Ez, eta jarri bazo oso burue hortara. Ez, eta ni egia esan da ez nahiz gehiagi hain premio zalea eta. Ez, eguneroko lana eta produktu bat alden eta txugunena ateratzen saiatu, eta jazta. Horrekin, importantena da, zu produktu hori ingurun edo tiatzen baldin baizo, premio goena hori da azkenen. Gorriz gaztak dastatzeko, noiz, zeten hori izaten dute, gazta horrez zenba denbora behar du izan, edo hori konsumitzaren arabera? Hori gustoan arabera askotan izan da, baina hori da, iruroi egun behar ditu baila bai. Ez, hori sanidadetik eta gazta esne gorriñekin ninen hola dagoen, behar du iruroi eguneko epe hori, ez, eta bilabetetik aurrea hasten gazaltzen. Baina gero igual behar behar zartzekin horreindikan oso zauherri bereziak hartzen ditu, edo normalean, bueno, urte barruan jaten dire beti? Ez, urte osoan zehar jaten da, normalean. Ez, baina hori gazta zaharra izaten da jende bat, igual espe atzen duna tarte bat, bai, lau hilabete edo izan arte. Ez, beste zauharri batzuk ere hartzen ditu. Eta sei hilabetetak hasi gainik hobea, baina hori gustuan arabera izaten da. Nire gehiago gustatzen zait sei hilabeteko gazta bat abi, ez ez? Baina, bueno, beste batzuri berrez, fresko balit, ba, hobe. Zorionez, gaztak orokorki eta gorriz gaztak baloratua dire eta badute prezio bat, ez? Eta merezuten prezioa da azkenen, ez dela produktu bat debaluatu den, ez? Prezio oso bajuan saltzen den azkenen, ez? Ez, ez, hoi jarri argo, egin esan da, igual urtetan atxua prezio igual, zera, bajuzkoan. Ez, eta bai aigala neurri hori hartzen. Ez da, momentu honetan, amasei terdi, amazazpi eurotan gabiltze. Baina, bial datorren urtetik aurrea, amazazpi eurotan jartzea asmoa dugu, gaztan prezioa. Ez, gero pentsatu, ba, bueno, lehen osan da, bai janarie, gero transgenerik hori gabeko zea pentsu erabiltzeu baitare, ez, eta horre bado bere plusa bado. Ez, baita erostekoan ere, pentsu erostekoan ere. Hola, xe, ba, ikusten duzu, gorriz gazta dastatu behar dire, lehitzako gorriz gazta, eta, bueno, bera dioen bezala, ez dakit, lehitzen ere, astero-astero merkatu iten den da bertan saltzen duzu, edo? Bai, bai, astero-astero ostiralero iten da merkatu, ez, eta saltzen du errin. Ez, eta gero, ba, bueno, errin hemen gehien bat erabiltzen duna da, Elizarra arategia, eta gero baita ere, ba, astezkenero Ordiziko ferin saltzen da. Ez, Lizarraga arategi bidez. Ordun badakizue, aukera duzue bai lehitzera etortzeko, Ordiziko azokara joateko, eta bueno, azkenean egun pasa edo atxalde pasa poid batekin, eta ikusten duzue, gazta nungo belagaitik gatatzen da, hemen ardiak aski konten bizi dire, Jose Javier bera ere ikusten zaio, ongi bizi dela, eta bueno, ba... Euste jo, bai, saso behi. Ba, espero dugu zuek ere, bueno, horrela jarraitzea ez, buru belarri, arditartin, da gaztak egiten, da seinal hona izango bai da? Bai, ja, beste toki batean minipin ez, hemen arki gau, pixkoa guokixo edo gazkixo gau, baina kieto parau. Ba, eskerrik asko eta ondo izan, beste bat arte? Bai, datzu eri ere.
Leitzan jarraitzen dugu eta gurekin leitzeko Jesus Mari Lasarte dugu, bera baserritarra ere, afizio handia duena. Eta bueno, Jesus Mari, bazuk afizioa ziendatako, baino batipat oso gustuko duzu sasi ardiak, ez? Bueno, bai, azkeneko urteotan aiga sasi ardiken lanen, eta bueno, elkartea sortu zen ezkioztik, hango kidega, Naparroan badaku elkarte bat deitzen dena sasiko, eta ure 2005 urten sortutakoa, eta geroztik hango kidega, eta sasi ardi nazkuntzan ari gara. 2005 urtean sortua elkartea, zer dela eta sortu zen elkarte hori? Bueno, pues ikus kristen genuen, gara ibeten bazela ardi mota bat, ardi klase bat, sasi erde deitzen zena, baina azkeneko urteotan nahiko nastue eta beste bertako latxakin nastuta geratu zena eta desagertzeko zorin zegoena. Eta horren ondorioz, pues, hasi ginen lanen eta Naparroko hartzai ezberdinetan hartaldik ikusiz eta horren ondorioz pues, elkartea sortu duguinun sasi ardiak bultzatu nahien. Sasi ardiak ere beharko ditu bere zaugarriak izan, ez? Pixot purua izateko edo nahasketarik gabekoa, ez? Bai, hoxe da, azkenean zurraza batekin lan egiten duzonen, bere estandarra bete beharra daukezo, urdun hori da aurreneko puntu hori izaten da, zehaztu zein den ardi, sasi ardin estandarra, eta hori jakin erazi jenderi, urdun tiportara ardik pixko bat urbiltzeko. Laburrez, aipatua zeintzuk izango ziren sasi ardi bat definitzeko, bereizteko ezaugarriak. Aurreneko behintzat markatzen duena da bere buru eta bere belarri tipik. Kik, eta baita ere gero beste gozbet nahiko zaila izaten dena da, izatera kolore berdine. Naiz hori, naiz gorri, bino ez izan ez mantxe zuririk eta horrela. Eta gero baita ere korputze izan triangulo formakoa edo bere hankafin eta belarri motxarkin. Sasi ardiak, nun, Nafarroan zehar, nun bere izten dire, nun dire hartaldeak? Gehien parte hemen, gara beten Leitzaldeen, gero Goizueta, Arano, eta Maldarreken ere bai, ezkurren ere bada hartalde bat beste, eta gero hortik Zabalduk. Gero begara hiene batzen adibidez Oiartzualdeen, Errenteri aldena ere bai, baina horre nasketa gorra joan die eta horren ondorioz asko bajatu da. Eta bere eremu printzipala zen Goizueta eta Artikutza bereziki. Zaugarri horiekin, sasi ardiak zertarako daude ongi o zertarako balio dute? Esaten duen bezala, bere hitzek esaten duen bezala, mendik garbi kontzeko. Estetik ez da, zelan egiten duten, mendik zaintzen, babesten, bere eremue kontzen. Eta horren ondorioz baitare, ematen dute bere narkumea eta hori da bere ezaugarri nagusia. Mendien ongi biltzen direla. Latxa arrazako arkume bat eta sasi ardi arkume bat bilek alderatuz, jateko orduan desberdintasuna sumatzen da. Gehien parte sasi ardekin itzen dena da arkume handigoa. Deitzen dena gara beten deitzen zena pastenkoa eta bueno, urdun tiportara. Eta txipi edo txiki kendu ezkero ez urre askoz ere txiki goa do latxana baino. Eta urdun horrek esan nahi do fintasun bet handigoa eta aprobetxamentu hobea. Eta baita ere kanpoan ibiliz eta jana kanpoko jana tabelara janez bere zaugarrie nagusi da baita ere bere zapore ona. Ikusten du lan garrantzitsua egiten dutela ere zuk diozun bezala mendiak eta garbikontzen, ez dakit administrazio aldetika, Nafarroko gobernutik horrelako arraza bat galtzear egondu dena edo bueno, ezaugarri berezia dituenak laguntzen dute, bada laguntza berezirik? Bai, nola dagoan arraza desagertzeko arrisku bizi nola dagoan, orduan sailkatu dago talde hortan eta baditu laguntza batzuk beti ere arraza beti hobetzeko edo kopuru bet mantentzeko edo gehitzeko lan egin ezkero. Hori beharrezkoa da, derrigorrezkoa. Buru aldetikan, tamaina aldetikan, zenbatxo buru izaten aldire arraza horretan? Momentu honetan sasiko elkarteko kideek izanen ga 18-19 bet eta gutxi gura bera 1600-1700 buru denetara.
Eta hartaldeak normalean jendeak, bueno, ez ditu oso hartalde handiak izaten, ez azkenean gero mendira botatzen dituzue. Bai, hor badaude bi mota esan dezakegu, batzu badie pues, soroak edo barruti ere muitxikin lan egiten dutenak, eta beste batzuk gu bezala pues, mendikin egiten dutenak urte guzi mendin, eta azken finean biltzen ditugu derrigorrez umatzeko garaien, gainekoan ez daukagulako arkumerik aurrera ateratzeko posibilitaterik. Neguan gero bazkatu barra ere, barren indirelikan. Bueno, barren asko ez, sorotan eta horrela, gehien parte pues, ere mu konkretu beten azeriri kontzeko. Hori da beste arazo ez, azkenean mendien utziezkeo, libro utziezkero, ba, gorputz ondia ez dara ez dute, eta azeria badela badakigu, eta arrisku hori beti ez, burua galtzear. Hori bai, hori betikoa, hori da, eta hori urte aroan arabera izaten da, adibidez, azerik bere primaveran beren umekin daudenen, haien beharrak ere gehitzen die, eta horren ondorioz bilatzen dute jana, eta arkumea da oso erakarri eta preziatu bere jentzat. Bueno, sasi ardiak orduan indartzen ari dire, zuheri esker mantentzen gutxienez, eta bueno, pixko, zuen helburu hori da, ez etorkizunean ja estabilizatza arraza ez. Ba, hori da, aurreneko lana izan dute, berezagorrik eta jakiren aztea, eta orain ja hori elkartea eta ja sendotute dago, badakigu zerta zarigan lanen, eta hori da, oain ezken finen da, kopure gehitzera, pixkanaka. Eta gero beste lan bat ari gana orain momentu enten da, garaibeten zikiru izaten zen bere salide prinzipala. Eta orain momentu honetan ari gara zikiroak hasitzen, haber posibilitateak ikusten dugun, horiek merkatura ateratzeko. Bueno, izanen dire, kaletar haunitzere, saio ikusten daudenak, jendeak jakin dezan, zikiroa bere zer da? Zikiroa ezberdindu behar da, askotan esaten da zikiro jatea. Ez, hori ez da zikiroa, benetako zikiroa. Hori da, arkume pastenkoa deitzen zaiona, eta, bueno, erabatera prestatu ez. Zikiro, benetako zikiroa da, la urtetik gorako harikoa urte batekin zikiatua, eta beste hiru urtez mantendua la urtetik bost urte arte. Eta gero azkeneko momentu baita ere, pixka bat haragi samurtzeko edo grasa pixka bat hartzeko bukatue. Pixko bat soroan edo gaztain urtea denen gaztainekin edo aritzezkurreko urtea denen aritzezkurreken pixko bat bukatue eta kalidadezko produktu bat. Zikiroak ere bere zapore izanen du, ez ezaugarri bereziak ez? Ezberdina, arrun ezberdina. Ez da zer ikusirik beti izaten da, ardiki eta usai ez. Zikiroa da, haragi ezberdina, oso ezberdina. Eta hori, probatu gabe, ez direk esan, ze diferentzi dagoan. Eta prestatzeko orduan jana, hobe herria, hola, sukin herria, edo igual da labin sartutare? Laben sartutare bai. Hor badaude posibilitate ezberdinek, baina laben sartute osongi apreziaz bere kalitat. Esan behar da baitare, haragi guztik ez direla parte kanal batek betizaten jo parte batzuk ez direnak horiek, hori badia beste posibilitate zu prestatzeko. Baina guk ezagutzen ditugun edo kontutan izaten ditugun haragi lodi edo prinzipalak, hori bai prestatu lehizke laben. Zikiroak kiloak hartuko ditu azkenan, ez? Lau bost urtekin, pixo hartuko du. Bai. Hor hartu ezazke, hobei oita bost bat kilo garbi, kanalen. Bai. Sasi ardiez solastu gara, eta pixo bat aldatuko dugu gaia, zati badakigu Jesus Mari, zure haragizko behiekin aitzen zarela. Ez egit, haragizko behien sektorea oroar nola dagoen, edo leitza nola bizitu zuen? Bueno, esan dezakegun, azkenek urteotan tinkatu dela pixka bat eta behiko purue mantentzen da, lopasake esku gutxitan. Leitzan adibidez, orain ez dago esne behierik, azkenekoa ia azken duzen,
eta orain gelditzen die tropa batzuk aragitzako behiekin, oso gutxi hola etxe ondoak arbitzeko bat edo bi behiekin, gehiago, pues hola 15, 12 bat behiekin, hori da. Eta horrere bi posibilitate dauzkagu, edo txekorra bukatute ateratzera, edo gainekoan beste leku batzutan azitzeko edo gizintzeko salmenta izatera. Hori da bi posibilitate horietira. Kasuan etxean eragizko biekin ze irten bide ematen duzu? Guk momentuz bertako harakinekin, bertako sali ematen dugu. Hori da, eta nik uste hori da potentziatu behar den gauze, bertako produktua, bertan konsumitue. Prezio aldetik handa ongi xamar dago, mantentzen da edo? Hor gora bera badi, azkenen orokorren konsuma bajo handi, hori da problema. Araitako kontsuma beraldea di. Naiz arkumea, naiz txekorkie, bien bitartean oilaskoa eta txerrike mantentzien dira edo goraka da, diztea. Eta problema hori da. Bertan azitzen ditugun arei motak kontsuma berakoa dila eta hori prezioetan eta ateratzeko zaitasunetan nabaritzen da. Orduan esaten aldu lehitzaldia behar bada, ardia dela sektoria, pixu bat indar gehien duena edo ez? Bueno, ardi ere esan dezakegun oso diferentziatu dela alde batetik esnetako ardi dauzkeanak, horiek batzuk gazta gainez edo beste batzuk industriari salduz, eta gero beste talde edo hartalde saile daude baitare, garaibeten asko zirenak arkumea salduz eta etxeko eremuk mantentzeko. Eta hor bai bajan dila, eta kopurua asko bajatu dazkeneko urte hauetan, eta orokorren ere naiz Nafarroan eta alde guzietan. Bino hori nabaritzen da kopuru hori nola bajatzen azkeneko urte hauetan. Horrela, xe, Jesus Marikin egondu gara, berare albaiteroa zaitugu ez, ofizioz. Ofizioz eta ikasketaz albaitero eta ofizioz baserritarra eta hartzai baserritar. Ba, ikusi duzen bezala balorazio oso interesgarri bat indugu, sasiardien inguruan eta baitere beste sektoriako beste azindak nola doden, ba, bitartean, bueno, segizue martxa ez, ez dela martxa txarra, lanean, gustora eta, bueno, disfrutatu ere geratzen dena gudaz. Mila esker. Bai, zoratik. Saioa bukatzeko zaldien inguruan solastuko gara eta horretarako teknikari bat dut nire alboan, askorentzat aurpegi ezaguna, Josetxo Goldarazena, eta lada ez Josetxo, bueno, zorionez, iraiaren lauean, Lekunberrin, badugu itzordu garrantzitsu bat, zaldien lehiaketa bat ospatuko bai da, baina ez da gauza berria, ez ja aspalditik hasi zen kontu hau, eta zu hasi zara hasieratik, pixka bat egon duzara antolatzei lanetan, ez? Bai, alaxe da, bueno, ni naiz, teknikak ere egat, ade bai naiz nekazaria, badauketeni zaldik eta behorra, bueno, idan afizioa, ez. Ta nekazari egun hau hasi ginen, guandela 87 urte, 87 han, bueno, esatu ginen zergatik ez ginen itxen, eta esan ziaten, abernola zerbait itxeko. Ta ni hartunun referentzi bezala gaina betxikeria da Elizondoko feri eta Donostebekoa eta Lesakakoan. Ni ez nun izautzen, ta nola hasi nizen han lanen, pues orduan kontuatu nizen ze zerrakasta zeuken hango feri eta gauza hondi bazela. Ta orduan pensatzen ez, ta zergatik ez dugu zerbait itxen gualdardin, larraunen Lekunberrin. Ta orduan gure alderdi nola zegoen merkatu ean bezala, pues Elizondo da Donostiaren bezala, pues pentsatu ginen itxia, pues lehiaketa zuk, ez? Eta orduan hasi ginen eldabizik urten, guain dela 87 urte lehiaketa bat esne behiena. Orduan bueno, bogan zegoen esneko behie, da jende asko apuntatu zen, nekazari txikik. Sorpresa bat izan duzen, orduan baziren de bai granja handi batzuk ez, baino nekazari txiki de bai eman zuten premio batzuk, eta hoi etorri zen pailea bat kanpotik etorri zen, eta harritxuta gelitzen zazin da, eta bueno, oso nekazari oso gustora, geho de bai lehiak eta bat egin zen ardina, pixkoate zonakoa ez, eta geho behorrana ez, behorrana garai hartan ez zegoen guainekoan estandar razial burgetena definitxu eta ez, inet, liburu, baina, bueno,
zonako hasindakin inginun lehiaketa bat edut, eta Jesukriston esitua gizun, inginun sei edizien ginun, gero pixkoat, pues, bueno, aspertu ginun de bai, eta utzi ginun, ez, eta gero, handikan, bueno, oita bostu urten, batzuk, aber, bazergatik ez ginun berri zerbait egiten, eta orduan hasi ginun pensatzen, eta, bueno, nola edizio batzuk inginun Alsasun, Arrazaburgeteko lehiaketa bat, ja burgete bezala, ja liburu genealogikon barren daudenan, eta orduan ja Alsasun ja krisisekin taula utzi zuten, eta hartu ginen ja pues, idea eta ber zergatik ez larraunen ikia, ez? Eta guain dela bi urte ginen ja Naparroko Arrazaburgeten lehiaketa bat, eta lehendabiziko aldiz, eta oso ongi, gueldi oso ona, toki oso ona da, de bai, ikusiko duzuen bezala gero bideoan, eta Jesukrisen esitua, eta bueno, eta berriz, udaletxe, baiez, imehar dela, eta bueno, hemen gaude berriz salsan, eta salsa eta folionan, ez? Orduan izanen da irailaren lauean, igandea, berez orduan izango da, Burgete Arrazako lehiaketa, eta egunean zehar edo goizan zehar zer gehiago izango dere. Bai, pues izango da, aktu importanteena eta principalena eta jende gehienak arri behar duena izango da zaldi behorran lehiaketa, eta gero, alde bai hongo dira, hongo da erakusketa bat Naparrokoak, ari bidez Potxokak, ari bidez Betixu, Pirinaikak, Xaxiardik, Euskal Txerri, eta ardilatxak. Hor gelditzen dien Naparrokoak kanpoan, baino pixkoat herriberakoak direnak, ez? Raza Navarra eta kasta Navarra, ez? Eta aurten de bai, behar da erakusketa bat, parraldetik etorri behar dire, hango razakin, ja Frantziko raza bada, ja Bretona eta kontua, ez? Eta gero, bueno, beste bitxikiri bezala, karri behar du mando batzuk, gu badakiu zer di mando, baina jende gehiena ez dakiz zer da mando bat, eta azkenean mando da produktu bat, astoa katalana eta Arrazaburgete eta frantzesako arrazakin, ez? Eta izanen da ezagite goizean zehar izango da batipat edo egun osoko gauza da? Ez, goizekoa. Gehi izango da, bueno, azkeneko edizioan inginun zaldiko bat erre, baina, bueno, hoi geldizen da oso politxe eta hola, baina, bueno, urten pensatu dugu itxea, parrilen itxea, pues, zaldin puzke oberenak eta promozio bezala, pues, bueno, degustazio bat ez. Eta pintxoak saldu, eta, bueno, eta gero ongo dire puestuak, artesanoko puestuak, konbeituta daude bastango zaporea, hor elkarte bat lortu duena, eta oso politxe gaina bere triptikoak, eta, bueno, konbeituta daude, espeatzen du, eta bere azaltzen dien. Ez egite egun hori, feri hori aurrera ateratzeko, lehiaketa dela ere hor gastua badire, sariak izanen dire imaginatzen dut, nola lortzen da azkenen, ez behar da, ez diru sarrera batzuk ere, ez bakarri diru irterak, ez? Bai, presupuestoa hundi da, azken finen Alsasukoak utzi zutena historia, zergatik presupuestoa hundi zen, guk indu, bueno, nekazaritza de bai, pues bueno, pues gutxixoko bratu, portena de bai dena pixkoa moldatu, eta baina presupuestoa joaten da, ez? Baina, bueno, horre daude implikatu eta bi udaletxek, Larrangoa eta Lekunberrikoa, aurten eukidugu patrozinadore hon bat, aribidez Urzante Oligoa, ez? Atatzen dena asko frontonetan eta hola, eta horrek diru puske bat jarri du, bueno, laboralkutxe de bai, esan behar da, batzuk implikatu dire, baina beste bankuk, ez dire, deus eman, baina, bueno, eta geho de bai zona, pues, ostala arizatara muy zenda, eta, bueno, bai, lagundu dute, bai. Eta lauean dugu itzor dure, baina bian ere, baduzu ekitaldi garrantzitsu bat, ez, iraiaren bia ostirala zer da? Bueno, ostirala asmoadauku ez, zin behar du, etorri behar da bat bizkaikoa eneko teknikari bat, Andoni Garzia, uste du dela, eta bera Brusela zen ibiltzen dena asko hola, eta, bueno, pixkoa eta ber, etorkizunako nekatzarizan nola joan behar du, non hondik, a ber, zekatik hau oso gaizki dikoa, asuntua oso gaizki, lehenago esneko behi ezen hemen erregea, pues, esplotazio ja iztenei dire, iztene, eta, bueno, eta izin dute kompetitu, bueno, ardina badiru di guain momentu ontan, bueno, pues,
Roncal eta denominazioekin eta Idia Zabalekin, bueno, pixkoat ongi daude, ez, baina beste gauz guzik txarrina eta dena hoi dena industrializatu da, oia dena baserretik ari dena atatzen eta denboakin pesatu beharko du, ze pasatu behar da, ez baserrikin, ze pasatu behar da bastan, bastan politio horrekin, olarran politio horrekin eta paisaje garbi horrekin haber ze pasatu behar den, ez? Osea, politika aldetik debai zerbaitxe pesatu beharko dute baserri mantentzeko, ez? Horrela, xe, ba hori ere esan ausnarketa bat egin behar da, baina garbi daguna da ere irailaren laua disfrutatu behar dela, igande hori un zoragarria izanen da, eta mendikan ez dakit zer geratzen zegoen aipatzeko, jende guzti egon bitu, ez? Bai, aipetu, pues bueno, bastango jende, eta ez dakit, bueno, iruña, bai, jendea azaltzeko gustora pasatuko dula, eta zaldin historioi naiz eta afizioa ez egoki, pues, bueno, gauz oso politxe da, eta, bueno, jende disfrutatuko du, dudik gabe, eta gehiongo dire beste, bueno, trikitilarik, eta soinu, eta, bueno, egun bat oso ona pasteko espeziala. Bo, songi, ba, Josetxo zuri ere zoriondu, antolaketa lanetan buru belarri ibiltzeagatik, eta espero dugu eguraldiak ere laguntzea, eta egun borobila pasatzea. Ba, eskerrik asko, ba. Importantena da, pues ja, eguraldia, guaine hor momentuz oso nahi da itxen, igal gehiagi, euride bai behar da, eta bere un hortan ona itxen duen, eta ongi pasatzen duen denak. Horrela izan da dira, mila esker eta beste bat arte. Venga, zuei eskerrik asko. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta betiko moduan, eskerrak emanez zuen arretagatik agurtzen gara Leitzatik. Ondo segi eta datorren saio arte.